Eguerdion. Baita zuei ere. Zer daukazue bazkaltzeko? Asteko berdura purea, berdura entsalada, indabazuriak eta orburuak saltsan. Ez dakit, nik pure hartuko dut. Oso ondo, eta zuk? Nik berdura entsalada. Ederto, bigarrenak hauek dauzkagu. Txitxarro errea, untxia saltsan, antxoak, xerra patata frigituekin eta saieskia. Antxoak bertakoak aldira. Painoski, eta oso onak gainera. Oso ondo, nik antxoak hartuko ditut. Eta nik untxia saltsan. Oso ondo, eta edateko, ze edango duzue? Ura, ardoa, sagardoa... Ardoa edango dugu. Oso ondo, oraintxe ekarriko dizuet. Ze moduz ari zarete? Ondo? Oso ondo. Dena primeran. Poste naiz. Postrerik nahi duzue? Bai, zer daukazue? Eguneko fruta, sagartarta, izozkia, mazedonia... Nik izozkia. Eta nik Mazedonia. Eta kafeak ere bai. Zuk ebakia, utza... Nik ebakia. Orduan bi ebaki. Segituan.